Logika horren barruan, elikadura subirautzan pausoak eman behar argi ikusten genuen, azkenean elikadura subirautzak gure herritarrengan eta eren bizitza kalitatean daukan eragina oso nabarmena delako, eta aldi berean gure ingurua, gure baserritarrak eta lehenengo sektore osoa zaintzen duelako. Eta horretan pausoa eman genuen, merkatua azokaren berformulatze hori horren bidean, baina mai horretatik beste planteamendu batzuk irten dira, eta uste dut denak ere ulertu behar direla batera, ez? Bai, produktore txikien edo lehenengo sektoreko nekazari horien bizitza kalitatea hobetze aldera ematen ari garen pausuak, herri mailan eta zabalduta baita bailara mailan ere, edo baita horrek berak lurren erosketa publikoan sortzen dizkigun beharrei begira, aukera berriak sortzeko eta nolabait lehenengo sektoreko produkzio hori areagotzeko eta gure herritarren kalitatean eragiten jarraitzeko.